kaleko terrantzako beti izan naiz baserritarra eta baserritarrentzako kalekunea. Ez dakit zergaitik pentsatzen duen jendeak nekazaritza dela aukera hon bat, non erori ez dakien jendearentzako. Nekazaritza da jakintza asko eskatzen duen arlo bat, eta gehiago diruduna ez bazara, jakin behar duzu denetarik egiten. Eta beste alde batetik eskatzen duena implikazio asko eta esfortzu asko, bai fisikoa eta bai mentala. Egia da, 375 eguneko lana eskatzen duela baserriak, eta ez 24 ordukoa, baina bitzat 12-13 orduko lana bai eskatzen duela, eta lan hori hor dago. Orduan hor ezin dira behiak itzali, edo ardiak itzali. Lantaldearen esku dago gero, ordutegi, egun libre eta hoiek danak ongi antolatzea, guztion bizitza bai baserrian eta bai baserritik kanpokoa uztartu ahal izateko. Kapitalak eta kapitalismoak dauzka bere eskuetan behar dituen tresna eta infrastruktura guztiak guk zabaldu nahi dugun kontsumo eredua eta produkzio ereduaren aurka joateko. Orduan, eskatzen du norbanakoaren gandik esfortzu handi bat, ezin daiteke eraldatu sistema elikagai sistema edo salmenta eta erosketa sistema elikagaietan, ez bada aldatzen integralki gizarte ereduan sistema ekonomikoa eta sistema soziala. Denok elikatzen gara, orduan gizarte osoaren implikazioa eta gizarte osoaren arazo bat dela ulertu behar dugu elikadurarena, eta ez bakarrik baserrian bizigaren horiena. Ez diot eskatzen Bilboko erdialdeko bateri, jakitea behi batek zenbat jaten duen, ez behi batek bizimodu martxadakan, normala da ez jakitea, baino kontuan izatea dala bere herrian eramaten den aktibitate bat gehiago, eta bera hortatik elikatzen dela edo elikatu daitekela.